Esperimentu honetan, 3 ogi mota ezberdin hartu, 4 egoeratan jarri eta lizunak garatzen ikusi ditugu. Ondoren, haien hazkuntza patroia egin dugu eta ondorioak atera ditugu. Moldeko ogiak ez du lizunik garatu. Zentenoko ogiak gutxi batzuk eta ogi normalak lizun nahikotxo garatu ditu. Hau egin dugu gizartea kontsumitzen ditugun elikagaien kalitateaz kontzientziatu nahi dugulako, eta horrela kontserbatzaile gehien zein ogi mota duen erakutsi ahal izateko. Sarrera. Sukaldeko armario ireki orduko betiko ikusten duzu. Berriro ez, pentsatzen duzu. Ogi poltsa hartu eta zabalontzira botatzen duzu. Lizunez beterik zegoen, zelako nazka. Ezaguna egiten zaizu, ezta? Bada, guk ohitura hori esperimentu bilakatu dugu. Helburuak eta hipotesia. Esperimentu honetan ogian hasitako lizunen hazkunde patroia egitea da gure helburua. Egunerokoan kontsumitzen ditugun ogien kontserbatzaien maila aztertu ditugu. Guk lortu dugun lehen hipotesia da kontserbante gehien dituen ogiak astiago garatuko dituela lizuna. Gure bigarren hipotesia da zenbat eta zetasun gehiago izan, lizunak azkarrago garatuko direla. Marko teoriko. Onddoak zelula bakarrak edo zelula anitzak izan daitezke, eta zelula eukariota dute. Heterotrofoak dira, eta asko saprofitoak. Gemazioaren edo esporen bidez ugaltzen dira. 3 onddo mota daude. Lehenengo mota legamiak dira. Zelula bakarrak dira, batzuk parasitak, eta beste batzuk elikagaiak egiteko erabiltzen dira. Bigarren mota lizunak dira. Zelula anitzak dira, batzuk parasitoak, eta beste batzuk elikagaien azaletan agertzen dira. Hirugarren eta azkenengo mota perretxikak sortzen dituzten onddoak dira. Hauek zelulanatzek dira, batzuk onak dira jateko, eta leku ezetan bizi dira. Ogian aurkitu ditzakeen lizun mota nagusiak hurrengoak dira. Lehenengo mota Aspergillus geroak dira, hurrengo mota Fusarium dira. Claviceps motakoak ere aurkitu ahal ditugu. Penicillium motakoak badira, eta bukatzeko Rhizopus. Gure proiektuaren diseinu. Emaitzak lortzeko ogi mota ezberdinak taperretan sartu ditu, bakoitza egoera batera egokituz. Bataz bestean, 20 gradutara dagoen ingurune batean kokatu ditugu ogia. Argi artifizialik gabe eta argi naturala eskasaikin almairo batean baldintzak antzeratu nahian. Esperimentu hau egiteko erabili izan ditugun materialak hurrengoak dira. 3 ogi mota. Moldeko ogia, zentenozko ogia eta ogi normala. Plastikozko taperrak 12 ogiak han sartzeko eta plastikozko 3 izozte poltsa. Tantaz-tantako pote bat eta ur-pote txikia, adibidez ospinan sartzen den pote txikia. Prozedura. Taper guztiak kokatu ondoren, 2 egunetik behin erregistro fitxa bat bete dugu. Lehenengo egunetan ez zegoen lizunen arrastorik, baina gutxinaka agertu ziren. Kuaderno batean data eta lizunen kopurua apuntatu ditugu, eta gero bat bider bat zentimetroko 4 gizare batean egun bakoitzan hasitako kopurua kolorez berdin batez koloreztatu dugu. Emaitzak. Lortutako emaitzak argiago ikusteko grafikoak egin ditugu. Ogi motari erreparatuz egin ditugu hurrengo grafikoak. Lehenengoa ogi normalarena da. A, D, G eta J laginak dira. Argiki ikus daiteke ur-potea duen ogi normalak lizun gehien garatu dituela. Lehenengo egunetan ez dira lizun askorik hasi, baina geroago oso azkar hasi dira. Azkenengo egunetan beste egoeratan dauden ogietan lizunak hasten hasi dira, ur-pote dunean berriz hasteari utzi diote. Zentenozko ogia, B, E, H eta K. Ur-potea duten ogiak zentenozko ogietatik lizun gehien garatu dituena izan da, baina ez ogi normalak bezain beste. 2 egunetatik behin zein tanta botatzen diogun ogiak azken egunetan lizunak garatzen hasi da. Moldeko ogia, C, F, I, L. Moldeko ogiak ez du lizunik garatu inongo egoeran. Hurrengo grafiko hauek aldiz, ogien 4 egoeren arabera egin ditugu. Ogia ur-potearekin, J, K, L. Ur-potea duten ogi guztiek lizunak garatu dituzte, moldeko ogiak izan ezik. Hauek lortu dute lizun kantitaterik handiena.
Ogia taperran, A, B, C. Taperrean dauden ogietan ez dira lizun askorik atera, ogi normalean eta zentonezko ogietan bakarrik. Hasieran ez dira atera, eta atera direnean oso gutxi izan dira. Egun batzuetan kantitate berean mantendu dira, eta ostean gorakada bat egin dute. Ogia 6 urtanta 2 egunez behin, D, E, F. Ogi hauei 2 egunez behin 6 tanta bota dizkiegu. Ogi normalak egoera guztietan bezala lizun gehien garatu dituena izan da. Ogia poltsan, G, H, I. Poltsan dagoen ogi normalean lizun gehien atera dira, taperren baino gehiago, baina tantak botatzen ditugunari eta urpotea duenari baino gutxiago. Ogi mota eta egoera guztiak grafiko bakar batean bildu ditugu ere. Urpotea duten ogiek azkarrago garatu dituzte lizunak. Moldeko ogiak ez du lizunik garatu. Lizun gehien garatu dituen ogia urpotedun ogi normala izan da, batez ere ezetasun asko zuelako. Urpotedun ogi normalak aldaketa nabarmenena izan du. Ondorioa, emaitza kontuan hartuta egiaztatu dugu zenbat eta ezetasun gehiago izan inguruneak eta ogiak, orduan eta azkarrago hasiko direla lizunak. Urpotea duten ogiek lizun gehien garatu dituzte. Beraz, planteatutako bigarren hipotesia bete da. Zenbat eta ezetasun gehiago izan, lizunak azkarrago garatuko dira. Moldeko ogian ez da lizunik agertu, horrek esan nahi du kontserbantez josita dagoela. Lehenengo hipotesia bete da ere, kontserbante gehien dituen ogiak astiroago garatuko ditu lizuna. Hori frogatzeko esperimentu txiki bat egin dugu. Ogi bat 4 hilabete segonda iraungita, eta ez du lizunen arrastorik izan. Zergaitik, hainbat kontserbante dituelako, eta zuk horiek kontsumitzen dituzu. Hori da benetan nahi duzuna? Arazoa konpontzeko indaririna, ura, okintzako legamia freskoa eta gatza dituen ogia sukaldatu dugu. Esperimentu berdina egin dugu guk egindako ogiarekin. 4 egoera ezberdinetan egun gutxitan egonda, baina ikus daiteke urpotedun ogi normalaren bide bera jarraitzen duela. Honetarako grafikoak egin ditugu ere. Ikus daiteke guk egindako urpotedun ogiarekin eta ogi normala urpotearekin haien arteko lizunaren hazkuntza oso antzekoa izan dela. Batez ere ezetasun handia dutelako ingurunean, eta etxean egindako ogiaren lizuna hazten jarraituz gero, haien arteko lizunaren kantitatea berdindu daiteke. Beraz, kontserbantez jositako supermerkatuko ogia erosi beharrean, askoz hobea da okindegiko ogia edo zure ogia egitea, lizunak azkarrago hazten zaizkirako. Horrela, kontserbanterik ez dutela edo oso gutxi dituztela frogatuz. Zure osasunak eskertuko dizu!